Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, badakigu aurreko astea ere berdin hasi genuela, baina inauteri usainak gero eta nabarmenagoa da. Ituren eta Zubietakoak aipatu genituen iragan astean, baina bada haiei errelebo hartu dienik. Donostian esate baterako, kaldereroak ibili dira asteburuan inauteriak badatozela iragartzen. Datorren larun batean Tolosan ere izango dira kaldereroak, kapelak buruan, urrezko kateak zintzilika eta zartaginak mailoekin joz ikusiko ditugu. Aurrera bezala ere, atzera begira ere jarri behar dugu gaur, duela 3 urte gaurko egunez gertatu zelako Zaldibarko zabortegiko hondamendia. Luizi baten ondorioz, 500.000 tona lurra mildu ziren autobidera, eta bertan lanean ari ziren Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze harrapatu zituen, bien heriotza eraginez. Gertakariengatik ireki zen bide penala itxita dago, Berter Recycling enpresako 3 arduradunek akordioa lortu baitzuten fiskaltzarekin eta hildako langileen familiekin. Aitzitik, Durangoko epaitegietan bigarren prozesu judiziala irekita dago, ingurumen delituengatik, Geiser HPC enpresako 5 teknikari eta Lakuako ingurumen saileko 3 daude inputatuta. Atzo ekitaldi bat egin zuen Zaldibar argitu plataformak hondamendiaren erdigune den Eitzaga auzoan. Gaia anzturan erortzea ekidi nahi dute eta egon litezkeen erantzukizun guztiak argitzea eskatzen dute. Plataformako kideen ustez, gertatu beharretzen eta ekidin ziteken hondamendia izan zen eta politikarien jarrera ere salatu zuten gaiari iluntasun asko eta argi gutxi eman diotela adiraziz. Zaborrezko mustroako egin digu, gaua dira suzkoak, ezurra gai du. Nondik dator usaina zenbat izkarratu, ez da arriskurik baina leioak zarratu. Erantzukizunak behar ditu, Zaldibar argitu herriak, erantzukizunak behar ditu, Zaldibar argitu. Injustiziak aipatzen hasita gaur emakumeen genitalen mutilazioaren aurkako mundu eguna da. Munduko hainbat herrialdeetan haurtzaroko eta nerabezaroko uneren batean emakumei mutilazio hori egiten zaie. Emakumeen giza eskubideen zapalkuntza hutsa da. Beraien osasun, segurtasun, osotasun fisiko eta torturatuak ez izateko eta tratutxarrik ez jasotzeko duten eskubideak urratu egiten zaizkie. Eta baita bizitza eskubidea ere mutilazio horiek egitean hainbat emakume hil egiten direlako. Nagusiki Afrikako eta ekialde hurbileko 29 herrialdeetan egiten den arren, ablazioa mundu mailako arazoa da. Amerika Latinako eta Asiako hainbat herrialdetan ere egiten da. Horrez gain, mendebaldeko Europan, Ipar Amerikan, Australian eta Zelanda Berrian bizi diren emigranteen artean ere somatu da. Sin temor, respirar y sacar la voz. Tengo los bolsillos vacíos, los labios partidos, la piel con escama cada vez que miro hacia el vacío, las suelas gastadas, las manos atadas, la puerta de entrada siempre tuvo el cartel que dijo que estaba cerrada, una espina clavada.
Tira, bidegabekeriak albo batera utzi eta musikari heldu behar diogu gaurko egunari lotuta hainbat izen propio daudelako. Adibidez, gaurko egunez jaio zen Robert Bob Nesta Marley musikaria Jamaikako 9 Milesen 1945 reggae musikaren erreferente nagusietako bada. The Wailers eta Bob Marley and the Wailers taldeetan egin zuen nagusiki bere ibilbide musikala. 50ko hamarkada amaieran izan zuen lehen harremana Marleyk reggaearekin. Hasiera batean musika estilo hori ez zuela ulertzen esan zuen, baina Joe Higgs musikariak antolatzen zituen saioetan parte hartzen hasi zen eta handik aurrera garapen geldiezina izan zuen. Aipatu ditugun bi taldeekin 8 disko argitaratu zituen. Rastafari erlijioaren jarraitzailea zen Bob Marley. 1976an Kingstonen bakearen eta bertako hiritarren aldeko kontzertu bat ematera zioala, besoan tiro bat eman zioten. Orduan Jamaika utzi eta Londonera joan zen. Horrek are eta gehiago indartu zuen Estatu Batuetan eta Europan lortzen ari zen sona. 1989an hil zen, 36 urterekin, minbiziak jota. Gerora The Beatles bihurtuko zen taldearen jatorriak ere badu lotura gaurko egunarekin. 1958an gaurko egunez sartu zen George Harrison, John Lennon buru zuen eta Paul McCartney ere taldekide zuen Quarrymen taldean. Harrisonek eta McCartneyk lehendik ere ezagutzen zuten elkar eta biak batera musika egiten hasiak ziren. Harrison taldean sartzeko ideia ez zitzaion gehiegi gustatu hasiera batean Lennoni. Gazteegia ikusten zuen une hartan 14 urte besterik ez zituen Harrison, baina gitarra jotzen Lennon baino hobea zenez taldean hartu zuten. Hurrengo 4 urteetan taldeak izen zein taldekide aldaketak izan zituen, baina Lennonek, McCartneyk eta Harrisonek sorturiko hiruko horrek elkarrekin iraun zuen The Beatles bihurtzera iritsi arte. Gary Moore gitarjolearen heriotza da otsailaren 6ari loturiko beste efemeride musikal bat. 1952an Ipar Irlandako Belfasten jaioa, Espainiako Esteponan hiltzen 2011an. Blues eta rock estiloetan nabarmendu zen bereziki Moore eta Thin Lizzy taldean ibiliz bazen ere, bakarkako ibilbideak eman zion arrakastarik handiena. Pentsa, 32 disko argitaratu zituen 1973 eta 2009 urteen artean. 70ko hamarkadan Skid Row taldean eman zituen bere lehen urrats esanguratsuak. 80ko hamarkadan bere bakarkako ibilbidea egonkortu zuen eta rock melodikorako norantza hartu zuen. 20. mendeko azken 10 urteetan jo zuen Goya Still Got the Blues lana eta abestiarekin. Hamarkada horretan rocketik blueserako bidea egin zuen eta horrek B.B. eta Albert Collins gitar jole ezagunekin kolaborazio ezberdinak egiteko aukera eman zion. 21. mendean ere diskoak egiten jarraitu zuen. Erresuma Batuan gero eta izen handiagoa hartzen joan zen Moore, blues estiloari orduan eta lotuago egonala. Azken urte horietako lanetan Chuck Berry, Sonny Boy Williamson, John Mayall edo Son Housingen bertsioak sartu zituen. 2011an bihotzekoak jota hiltzen. To be so easy to give my heart away, but I found out the hard way there's a price you have to pay. I found out that love was no friend of mine. I should have known time after time. So long. Gaurko egunez ere hiltzena Abdelkrim Rifeko politikari eta kolonialismoaren aurkako erresistentziaren buruzagia. Kolonialismo Espainiar eta frantsesari aurre egin zien gerran. Gas toksikoak eta ziape gasa ere erabili zituzten. Espainiarrek munduan herritar zibilen aurka lehen aldiz erabili ere. 1921 eta
1926 urtean artean aldarrikatu zuten Rifeko Errepublika independienteko presidentea izan zen. El Jatabi buruzagi indartsu baten semea zen Abdelkrim, zuzenbide ikasketak burutu zituen eta Melillako administrazio espainiarrarekin harreman ona zuen. Itzultzaile aritzen zen tropa eta arazo indigenen bulego zentralean. El Telegrama del Rif egunkarian ere kazetari aritu zen, oraindik gazte zela, kadi edo epaile islamiko izendatu zuten eta 32 urterekin kadi hoien buru bihurtu zen. 1915 Alemaniarrekin kolaboratzen zuelakoan, ikerketa bat egin zioten eta kolonialismoaren aurkako bere jarrera agerian geratu zen. Epaiketan, errugabe atera bazen ere, urtebeteko kartzelaldia jasan zuen. 1916an libre geratzean, bere lurraldera erretiratu zen eta borroka antikolonialistarako prestatzen hasi zen. 1921 Espainiar armadak posizio aurreratuagoak hartu zituen, ahulagoak zirenak, tokian tokiko buruzagiekin tratuak eginez. Abdelkrimek une hori erasorako aprobetxatu zuen eta anualgo guduaren Riftarren garaipen sonatua lortu zuen. Anualgo garaipenarekin ostean, Abdelkrimek Rifeko Errepublika aldarrikatu zuen, tribuen konfederazio egiturekin. Europako herrialde gehienak ez zuten begionez ikusi eta 1926an garaitua izan zen. Bueno, motorra berotu zaigula uste dut, beraz, saio hasteko moduan gara. Poliki, astelena da eta kosta egiten da batzutan. Batzuei bereziki gustatzen zaizue. Idoia Dadila Oskudunek telesaien eta pelikulen inguruko hainbat nobeda dekarreko dizkigu, puri-purian tartean, beraz adi-adi jarraitu. Emakumezkoen eskubaloiaren inguruan ere hitz egingo dugu, Barakaldoko Zuazo taldeko Maili Bengoetxea Herriondo eta Estitxu Berasategi Ezagirrerekin. Saioa borobiltzeko Firfiran podcast erotikoaren azken atala entzungo dugu. Oiana Iguaranen Ostera izeneko atal irabazlea. Eta azto horretik gaur Maitena Salinas beiztegiren urtebetetzea ere bada, zorionak eta muxo handi bat bigarren kafetik, Maitena. Muxo handi bat Maitena Salinas entzatemendik, eta bagoaz, otsaiak 6 ditu gaur eta astelena da! Ongitorri guztioi, bigarren kafera! Naiz irratian zarete! Eta gudantzan! Zuekin gaur dantzan nahiko eskas eta nahiko astelen duta etorri den June Romateti barguren, astelen on! Bai, arratsaldeon. Zartezu? Ez astelena. Ez dakit Julenek amets gaizuak izaten dituen gure kamerarekin, baina 21 aldiz ikusi duten fokatzen dagoeneko, planman ez daukagun Idoia Dadila Oskudun. Julen Goikoetxe horre gozu, arratsaldeon. Baita zuei ere. Amets gaizuak izaten ditu kamerarrekin, no? Gero eta gutxiago, Ari neu ikasten pizkanak. Aizki dazeate. Nundi pizten dan batzekia, enfokatzen ere bai. Hemenik aurrea. Urrungoa pelikula bat egite izango duk. 3 pausota. Orain bai dugu plan honet, agurtu ere egingo dugu. Idoia Dadila Oskudun, arratsaldeon zuri ere. Ui, bai, zuk asko gabe, ni mikroaireki gabe, hau dugu komeria. Orain txentzungo zaitugu. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 525 du, arratsaldeak 4 eta 19 minutu izango ditu 5 segundo barru, 5 izango lituzke gaur otsaiak atzo balitz, baina nola gaur den 6 ditu, eta hemen 5 izango gineteke beste norbait balego, baino 4 gara, beraz, tira, urrengo 2 ordua gurekin igaro nahi badituzue, saiatuko gara gauza normalagoak egiten. Ongitore guztioi, arratsaldeon. Leon, bigarren kafera, naiz irratira. Venga, June pixkat esnatzeko da dantzan jartzeko. Orain bai Idoia Dadila Oskudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kontrako mikroa irikitan neukan, eta kontrako ez tarriti joan zaio astelena Juni. Bai, bastante, bai.
Ba, maite duten tarteari eman behar diogu paso, eta horretarako zu asteko moduan zaude June, ze ikusten zaitut maite dut ez batekin. Igual Julen aste bat. Julen, gazteria zer dan, Azteta rebelde. Gazteta rebelde. Ala berdik. Parandan ibilitakoa zea, oidez. Keba. Horrek ematin amorrua. Ze sikiera balit, bai, lan baten goizego zeiak arte ibilin nintzen parrandan. Ondo, esango genioke, Ondo. Ondo, tamainan. Ez hori datorren aste honetan. Zei bat ere gustatzen ja planifikazio horrekin gauzak direnean ere. Hoi hartzunen ioteak dira. Bueno. Let's go for a little walk. Tolosan kaldero dio, baina Julen da biok plani gabe gara. Ni ez torriko. Ni ez torriko, oso garbi daukaten ez dela torriko. Zure maite dut zein da, Julen? Nere maite duta da, urtearen bueltan ez ditut asko izaten, eta asteburu libre bat izatea. Ezer egiteko hori gabe. Azkenean beti izaten da, bateko konpromiso ezpada besteko lana eta besteko lana espaldin bada auskalo zer, eta asteburu hau izan dut urtean gutxi bezala, inunlako konpromisorik, inorrekin planik egin gabe, lasai ibiltzeko moduko hietakoa, eta egia esan zuko atera diot zentzu horretan, eta ederki. Postena ize baino zer dan gaixotea. Lanik ingabe bizitzen ez jakitea. Asmatu diat? Ez aiz ondoi. Bueno, jode. Atzo gauen ni sartu nitxuan bigarren kafeko driveen. Bai. Ta gaurko gidoian sarrera hasita zitxon. Zein egidatzi zian? June zoan izan? Iez izan izan? Julen izan izan? Arratxaldeon. Ziti inau tiponekin, June. Baino. Arratxaldeon, Julen! Hori daia aste kargatu etorriko denez, ba, hori... Pake pixka lortzea. Oski. Horrek emantzizun loiteko da astelena beste modate azteko nik igual egin. Gidoian bilerro idatzi eta jasen, biharko erdiak endu diat. Eta jazta. Nik esartu eta hua ikusita, hor lau gauza jarri nitun, lau ez bi hitz jarri nitun, pinpun, deson, hau martxando. Hala, lotara. Bestela, azte burua patxaran orduan. Patxara ederren, lasai. Suerte. Idoia da bila uzkudun, zu azte buruan lan ingozen honi igual? Bai. Bueno, aztelen orduan, betiko kontua, diferente. Deskafeinatuakin, kafe deskafeinatuakin. Hasi dezu aztelena? Zer? Nola, kafe deskafeinatuakin hasi dezu Hasi aztelena? naitekela, ez daukazu ni daukadan beharra, esaterako maite dutak eta gero badakite tartetxo bat behar dugula gobarari buruz aritzeko eta hor kafea prestatzera joango naiz. Baina, tira, hori abantaia Idoia da bilak duena. Zein da zure maite dute, Idoia? Nire maite duta dira San Blas opilak. Beti hemen Tolosan badao San Blas auzo bat, eta horre oten dia opilak, eta urtero juten naiz erostea, aurten amak erosi dizkit, eta atzo etorri nintzen, batzuk lapurtzea. Badakizue atzo erosi nituela zuentzat opilak eta etxean utzi ditu dela. Bakorri bila. Ni gabe saio egiten baduzue, 10 minutu txon. Nik 3 astetara matzat San Blas opila jaten. 3 astetan aitak ekarri duzu maiatik, eta 3 astetan postrerako jandu. Hoi da roskoa bezala, ja abendu hasieran hasten da, Ba, zin da gizuet, baina gainera piparropilak erosin dituen, ni piparropila guza zaizkit, txuriskak ez, marroiskak, anixa eta bai. Bai, dozen ardi bat, hola ondi ditako, 6 hartu nituen, esan, irratine jango ditu eta. Bueno, ni biharretoriko naiz, asike. Bestentzak hori egiztia inerroizle hortzen, oseak egordeko ditut, Horreko ditut. Txurien zalegoa zea, Idoia. Ni biak gustatzen. Biak, Zer dan, Family tree, yeah, this fight could be the last fight. No give. Hala ere, esan duzu ez, amak erosi zizkizu da, xarma gehiago du bertara juunan erosi, txoixo pintxoa jan, Eluston dona jarrabak trigitisa jotzen entzun, Julio Soto eta gaur ere gure saioan protagonistaten oian naiguaran bertxotan entzun, aizkolarik zapla, gazte duzik ezpala biltzen, beste bizitasun bat. Bai, pena mantzite, baina, horrekin gatzen, ez roskilla batzuk baditut eta... Ez da gaizki. Ze, romatet, bukarako txikur zaitu nahi bazu, Kasik, ez, malasa izango. Nik maite dutek sortzen dizkiaten kontra esanak. Ze, ni naiz pertsona bat, mundu guztiak esaten ditu oso bordean naizela, ezakit zergatik, eta nik beti maite dut bat pentsatzen den bakoitzean kontrakoa ere pentsatzen dut. Orduan igual, eske edo zintxorrada erekin izan daiteko, gustatzen zaizkit asko txikleak.
beti ditut poltsoan, eta kotxean gidatzen joala ezin dut gidatu txikleri gabe, baina adibidez gorroto dut nire ondoan norbaiten zutea txiklea jaten. Orduan, maite dut bakoitzarekin sortzen zaizkit kontraesanak. Txikle jateko moduak eta modua daude, dena esan Baitare. behar. Bai, baina berdin du, nik minimo bat entzuten badet ere ezin dut horrekin. Nik Orduan, juniten naiz gelatik. konstituzioaren revisio bat balego, txiklearen afera sartuko nuke hor. Debekatuko nituzke txikleak edozien pertsona inguruan badago, alegia oso intimitatera mugatutako zerbait, kartzela zigorra jarriko nuke txiklea lurrera botatzen duen edo maiazpian pegatzen duen jende horrentzat, eta idea gehiago badauzkat, bai. Jendea pentsatuko, gauza garrantzitsuago badaude konstituziorako, bai, baina txiklearena, ojo, ez da txorrada bat, Edo bai. Uste dut, bigarren kafean tridentek ez duela publizidaderi jarriko, Ez daitezela horbildu ere egin. Eta kaso kutsak ere ez, zen ere maite dut eza eurentzako da. Bueno, eurentzako eta orokorrean modu honetan lan egiten duten publizitate agentzientzat. Atzo zinera joan nintzen. Joan nintzen zinera ikustera zera, After Sun pelikula. Esan beharra daukat, idoia, gustatu zitzaidala, baina zuri entzundakoa, Han Elizegi gure kolaboratze izandakoari Instagramen ikusitakoa, orokorrean saretan izan duen oihartzun txorrekin, ez da egit, espektatiba asko nituela, eta pixkat, baina ia esan gerora hau zapore hona utzi didan pelikula da, eta hori eskertzen dut. Biara munean pelikulari bueltak emanterakoan, ondo, baina espektatiba gauza txarra dira. Ez dut maite hori, bida, ez maite dut eza, espektatiba askorekin zuazenean zerbait ikustera, edo zerbait entzutera, edo. Edo astelenean esatea, larun batean sekoloko parranda egingo du, Junek esan duen bezala. Hori oso gauza eskatxa da, bai. Hori gaizki. Baina tira, esan behar nuena, badago hor pelikula horretik jartzen den iragarkien artean, kutsako iragarki bat, eta kutsako iragarkia euskeraz, ondo, euskerazen, eta azpitituluak gazteleraz, tira, ondo. Euskeraz takinak ere, uler ditzan, eta oso ondo. Baina konturatu nintzen, kanpainaren gidoia zegola erderaz pentsatu eta idatzita, eta gero, bai oso jator euskeratuta, eta ofa hotxak euskeraz egiten zuen, eta bigarren maila batean geratzen zen gaztelera. Baina etzen egia. Dena zegon, idatzita eta pentsatuta gaztelera zentzua izateko. Eta itzulpenak berriz egin bartzituen alako, ez da egit, esgintze linguistikoak nolabait hor joateko, baina konturatzen zinen, somatzen zenuen, ez hau espainolez pentsatu dute. Eta ez dut maite pena mantzidan, bai pixkate, zi desastre. Eta kontrasanekin jarraitutan, ere ondokoak palomitekin zaratapi bat egiten zuen. Baina nik ere palomitak banituen, eta hor txene bilen palomitak isili janaien, eta ez da posible. Eta maite ez dudan beste gauza bat. Zinema aretoetan goxoki denda bat balima dago, gominola denda bat, ez itzazue paperezko poltsak dan saldu goxokiak. Ze paperezko poltsak, baina zaratak gehiago egiten duen trasterik, ez da? Bai. Karamelo baten plastikoa polikirekitzeak. Bai, pentsatzen pelikulan, goxokiak hartzerako bakoitzean, desastre bat. Hori guztia gontatzen dizuet, bestela ondoen, ere igandea bestela ondo julen. Nire ere bai, jode. Eta mentxe Gorka Santestebanek esan digu, kaixo zer modu zaudete ni pixkat triste, ara. Baina, bueno, nire Gorko maite duta da, triste gauden pertsonak, mesedez, pixkat poza. Aizu Gorka, hemendik gure maite duta ere, triste zaudeten pertsona horientzat. Triste egotea eskubide bada, triste egotea ondo dago, heldu zure tristura, baina zure tristurarekin gauzak kateatzen balin mazaizu, badakizu, bigarren kafekoak zure lagunak direla, bota eguzu WhatsAppa, eta aterako gara sola salditxoa teukitzera, buelta atematera, edo zuk pozerako behar dezun hori egitera. Eta bestela eskatu laguntza. Guri edo inguruko lagun bati edo beste norbaiti. Baina, dira, hemendik besarka estu bat, triste zaudeten guztioi. Triste gotea ez dago gaizki, baina kontuki beharra tristurarekin ere. June Romatet Ibarguren. Esan behar dut. Arratsaldean. Ez txin, galduta nago. Maite duta falta zaizu edo bota duzu. Esan duzu txiklearen agia da. Bakize pasadan momentu batean pentsatu dut nahiko zenula azkenekoa izan. Eta horren nik nerea botata gero, nire buruan zerbaitek esaten zuen. Haindik June falta da, baina bota duzu. Beraz, falta dena da saio astea, ez da? Bai, igual bai.
Egon lasai, guk proposamen badaukagu zuentzat, Txuma Murugarrenen kantutzarra honek dion bezala, proposamena kantuari garen zuten. Segituan zozketa nola martxan jarriko duen kontatuko dizuegu, eta horren ostean Idoia da Bilauzkudunekin, izango gara, hain zuzen ere, proposamen berriekin, telesaile eta filmei dagozkien proposamenak zuei helarazteko. Baina Sara Zurzaren kontzerturako 2 sarrera dauzkagu, eta nola lortu ditzakezuen ere segituan kontatuko dizuegu. Emango dirazu eta bilotza purtuen gozait. Pixka bat gehiago, posible bada, bederen pixka bat gehiago, zenta maitxe zatxu dala zindagizu. Zeure bota alto eta gona beltzoiekin. Zeure begiaratze mundua ikusteko dute. Zeure begiaratzek mundua ikusteko dute. Gardentasunagatik maitxe zatxo. Maitxe zatxo, bai, maitxe zatxo. Naiz irratian, bigarren kafea. Joan den astean izan genuen gurekin Sara Zurza, hemen berriro bere disko berria aurkezten, eta aurkeztu publikoki noski ere laizzer egingo du. Hain zuzen ere, ostiral honetan Imanol Lartzabal aretoan edota Lugariz Kulturetxean, nahi duzen bezala deitu, nahiko izen baditu eta lekuak, baina kontua da Sara Zurza bertan izango dela, talde eta guzti, bere lan berria. Zuzenean, aurkezteko eta guk, 2 sarrera dauzkagu zuen artean zozkatzeko, eta sarrera horiek lortzeko, zozketa dagoeneko gure Instagram kontuan ere martxan jarri dizuegu. Sarrera bikoitza eta hori lortzeko, erantzun behar diguzue, zein izan zen, hemen berriro diskoko lehenengo singela. Hori erantzun eta asmatzaien artean, ostegunean bertan, zozkatuko ditugu eta esango dizuegu nor diren, nortzareten, sarrera bi hoien edo sarrera bikoitz horren irabazleak. Ostiralean izango da kontzertua, esan da bezala, Lugaritz aretoan, Imanol Lartzabal aretoan, arratsaldeko 7:00 eta aukera baduzue, sarrera horiek lortzeko. Zein izan zen, hemen berriro diskoko lehenengo singela. Hogeita 5 minutu arratsaleko 5:00 eta hasiko du horrelako batean saioa, baina tira, entzun bitartean hau ere kontatzeko daukagu eta. Gobara, airera, trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda.
Ikuspegi transfeministazkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, bueno, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula. Ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarilloak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armarioa zen burnizkoa. Ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxea, alkilerrean baldin bazinean, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Nirekin aritzen zaren egun ostea. 23 minutu arratsaldeko 5:00 eta esan da bezala bagoaz Idoia Davila Ozkudunekin puri-purian diren hainbat telesail eta hainbat film deskubritzera. Batzuk izango zaretelako amaitu berritan dituzuen telesaiak ordezkatu beharrean, edota, datozen egunetan ere pelikulak ikusteko gogoz. Eta badaukagu dagoneko Apple TVk duela 3 egun, ostiralean estrenatu zuen lehen proposamen bat, Idoia, telesaietatik abiatuko gara, Dear Edward. Bai, ostiraletik ikusi daiteke, esan dezun bezala. Markatu. Jason Katimsek sortu zuen Dear Edward telesailau. Eta, jakiteko norden, jakine Parenthood eta Friday Night Lights, berak sortutakoak direla baitere, eta, behar bada hemen ez dira ezagunak, baina izan zuten bere oihartzuna, eta nahiko harrera ona izan zuten bi telesail hauek. Eta orain, honekin datorkigu. Eta oso casting, nabarmena du ere. Connie Britton eta Taylor Schilling dira protagonistak. Connie Britton orain bolo dabil, The White Lotusekin. Eta Taylor Schilling, ezagutuko duzue Orange is the New Black telesaietik. Eta, beraiekin batera, Colin O'Brien aurra da protagonista. This is grief counseling? Anyone's invited to speak. People meet me and they think she's the woman whose nephew survived the plane crash. Colin O'Brien 12 urteko Edward da, eta bera da hegazkin istripu batean bizirik atera den pertsona bakarra. Bere familia osoa istripu horretan galtzen du, osoa gurasoak eta neba bertan galtzen ditu. Eta izebarekin geratzen da, Taylor Schillingekin. Eta historiaren muina da, protagonistak dira, ez 3 haue bakarrik aipatu ditudanak, beste
pixkate telesail koralagoa badaz, gertatutakoa gainditzen saiatzen ari den taldetxo bat osatzen da, eta horien istorioak kontatzen ditu telesailak. Eta taldearen baitan, adiskidetasunak, erromantziak eta espero ez diren aliantzak sortzen doaz. Ostras, esango nuke idoia, Connie Britton, ez da inola esan barra? Brighton. Bite ditunez, Britton esango nuke. Britton. Connie Brittonen pertsonaia The White Lotusetik Dear Edward ontara, igual 10 urte zahartu dela. Ez, hemen egiten duen papera eta The White Lotusen egiten duena ez, gaztetxogo eta helduago, ematen duolako esparru zabala bezala. Zizuritzen? Ez dakit. Trailerra ikusita bakarrik horrela enuk esango baino. Ikusi duzu The White Lotus norbaitek? Ez, ikusteko dakat. Ja, bai, nik hemen oso senyora bezala ikusten dute trailerrean, eta hasin maz, ez dauka beste munduko sakontasunik analizionek, baina bai, alaxe iruditu zait. Beraz, tira, 10 atal izango ditu okerezpanaiz, eta hor kolpeka edo ibiliko dira hauek jaurtitzen, ez da idoia? Bai, lehen 3 atalak ikusi daitezke dagoeneko, baina gero astero bakarra kaleratuko dute, eta hori izan dezuna, guztira 10 izango dira, eta ez du bigarren denboraldirik izango, badelako eleberri baten egokitzapena, han Napolitanok idatzitakoa, eta, historio guztia kubrituko dute denboraldi honetan, eta jakina ez da egongo bigarren bat. Eta, han Napolitaronen eleberriak izan zuen arrakasta, nahiko sentikorra zelako, eta, errespetuz lantzen zuelako sendatzearen sendatzea eta dolua. Eta, benetako historio bat kontatzen zuen bertan. Egon zen 2010an antzerako istripu bat, 771 hegaldia, eta hor ere aur bat izan zen, bizirik atera zen bakarra. Kasu horretan, erberatoko mutil bat izan zen, eta berak egokitzapena idatzi zuenean, benetako historio honen egokitzapena idatzi zuenean, ume estatu batuar bat sortu zuen historia kontatzeko. I'm sure you've heard great things. Oh, no secrets in Grief Group. My grandmother paved the way, and there is no one more committed to carrying on her legacy than I am. Drama batetik abiatuta izateko, ez dauka hain telesail dramatikoaren itxura, ez? Nahiko, norbere bizitzak hilegi amargatu gabe ikusteko modukoa ematen du, ez, idoia? Bai, trailerak ematen du horrela sentsazio bat, esperantzarako lekua badagoela. Bai, ez da goxoa, baina nahiko sentsazio atsegina transmititu dit, eta, badirudi horre. Talde terapia batean oinarrituta ere, irikitzen ditula, ez, etorkizunera begirako aukerak eta adaskak, beraz, proposamen polita izan daiteke, Apple TV-n ikusgai dagoen hau, Dear Edward, telesaili dagokionez, aurreko ostiralen estrenatu zen bat, eta beste ere, aurreko ostiralen estrenatu zena, eta proposatu behar dieguna gure entzulei, Netflix plataformak duen Kank on Earth. Bai, guztiz proposamen desberdina da, dramatik komediera goaz, Black Mirror telesailaren sortzailearen ekoizpena da, eta Christian Wotek zuzentzen du Kank on Earth. Eta hasiera batean BBC-en estreinatutako telesaila izan zen. Eta protagonista Filomena Kank dugu, Filomena Kank kazetaria, eta giza zibilizazioaren historia aztertzen du, historia horretik gaur egun arte, baina humorez eta gauzak oso serio hartu gabe. Hortxe bukatu da trailerra, eta hortxe proposamena, Kank on Earth, beraz, nahiko giro divulgatiboan, edo esan dezakegu, azkenean humoretik abiatuta ere, ikasteko moduko telesaila badela, ez? Bai, Diane Morgan komediantea da Filomena Kank, eta munduan zehar bidaiatzen da, eta adituak elkarrizketatzen ditu, beti ere, pixkat galdera txoroak egiten dizkie elkarrizketatu hauei, ez dakigu elkarrizketatu horiek,
bromaren parte diren edo ez, ze oso serio daude eta batzutan oso erantzun serioak ematen dituzte beraiek, ez? Beraz, badago umore hori, baina beraien erantzunak benetakoak dira eta azkenean pixkat humoraren bitartez zerbait ikasi daiteke. Eta oso, biralak egin dira elkarrizketa zati batzuk sareetan, eta benetan nahiko barregarriak dira, eta, sketch moduan sortu zena, ikusi zuten pixkat tiroia bazuela, eta sortu zuten Kang on Britain, eta gero ikusi zuten nazioartekora salto ere egin zezakela, eta Kang on Eartha martxan jarri zuten, eta badirudi oraindik tiroia baduela, beraz, igual, ikusiko dugu beste denboralditxo bat. Beraz, Kang on Earth Netflixen estrenatu zena, joan den ostiralean, eta oso bestetik honek bai, rollo ona, parra egiteko aukera, eta esaten genuen, ez, bizkate, bada jendea ez, giza zibilizazioen edo ez dakit, zein jakituria ezagutza oso interesgarri egiten zaiona, bizkat modu randomean ez, gaur Egiptoko ez dakiz zer, eta etzi zientziako edozen kontu, eta horrelako jendearen zatelen ikustu oso egokia dela. Bai, eta gero baita ere badu itxura, ez dakit humore britaniar hori duenaren batzuta ez dakit absurdo bezala jodriteken, edo batzuentzat ulertzea edo hain raro egiten zaien humore britaniar berezi hori kometxoen artean badu. Ez dakit britaniarra den, nik nahiko unibertsala dirudi, ez dakit saretan bintzat birala egin dena, ez dut uste bakarrik humore britaniara denik, ez dakit. Nik ez dut ikusi, bakarrik kontatu duzunarekin eta kasua britaniarren kutsu hori edo izan lezakeela edo... Iten ditu pixkat txiste absurdoak, orduan zakit pixkat unibertsalagoa bada humore britaniarra, baina... Ikusi egin marko dugu, argitzeko, humorea oso britaniarra den, edo unibertsalagoa den, baina tira, humore britanikoaren nahiko unibertsala da, gaur egun, ez, urte asko dira, humore britaniarraren, aleak ere heldu zaizkigula, bai Euskal Herrira, bai mundu osora ere, eta ohituta ere bagaude, ez, puntu hortzara. Beraz, hortxe proposamena oso bestelako giro batetik. Eta hainbat film ere aurkeztu behar dizkizuegu, eta, lehenengo aurkeztuko duguna, Movistar Plusen, Movistar gehien, otsailaren 8an alegia, asteazkenean estrenatuko den filma, Idoia, Unicorn Wars, hola esango du. Bai, animaziozko filma da, Alberto Vázquezek zuzendua, eta Sitxesen saio ofizialean izan zen, eta goiatarako 2 izendapen ditu, animaziozko film onenarena, eta abesti original onenarena. Fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astean ere izan zen, eta euskaraz estrenatu zen bertan, izan ere Bilbokoa da uniko enpresa ekoizlea. Pues se convertirá en ser hermoso y eterno. Film honetan gerran daude, pelutxezko hartzak eta unikornioak, baina hautaututako kolore paletatik harago, irudiak ez dira pertsonaiak bezain maitagarriak, pertsonaia horietatik pentsa dezakegunagatik, ez? Baina nahiko sanguinarioak dira, batez ere pelutxezko hartza horiek, ordu terdiz irudi oso goreak erakusten baitizkigu filmak, eta baino gerraren aurkako alegoria bat bada. Eta boterean daudene gazteak erradikalizatu eta burua jateko erabiltzen dituzten teknikak salatzen ditu handio batean. Tienes que ser valiente, te quiero. Hartz hauek errekruta berriak adoktrinatzen dituzte, eta horietako 2 dira Azulin eta Gordi anaiak, horiek dira protagonistak, eta lehenengoak men egiten esaten dioten guztiari, eta bestea kritikoagoa eta da gertatzen denarekin, edo pixka bat pelutxezko hartza batengandik espero dezakeguna. Barra egiten du Junek, ez da. Ez, ikusita irudiak eta hasieran ikusten zenitu nahin politak eta hain koloretxoak, eta batean azten da ikusten bakarriko dola, eta gerra, eta olako gauza, grazia indiate, irudiak.
Hoxe proposamena, Azulin eta Gordi anaiak protagonista dituen Unicorn Wars. Benik ere sorteon, Goya sari horietarako duten izendapenekin, baina baditugu beste bi proposamen ere idoia, bata, asteazkenean bertan ere estrenatuko dena, HBO Maxen, All That Breathes, eta honek, azken asteetan ere izan du bere oihartzuna, Oscar sariak direla eta, baina aurretik ere jaialdietan sariak eskuratutako lana dugu. Trailerrean bertan, beraiek nabarmentzen dutez, Sundance eta Cancen dokumental onenaren saria eskuratu duen lehen filma da. Eta esan dezun bezala, Oscarretarako izendapena badu. Eta Shaunak zen dokumentalista indioa da dokumental honen zuzendaria. खूंखार रेप्टाइल लगती थी किसी और प्लेनेट से. Naturari eta aldaketa klimatikoari buruzko dokumentala da, baina ez National Geographicen ikusi daiteken horietakoa. Ez dago problematika azaltzen duten elkarrizketa, ez dago elkarrizketaturik, eta ez dira pantailan datuak besterik gabe agertzen. Nadim eta Saud ditugu protagonista, eta New Delhiko aire kutsatuan bizirauten saiatzen diren miru beltzak erreskatatzen dituzte. Eta 20 urte damazkite jardun horretan. Eta bi pertsonaia horien bitartez jasotzen du ikusleak behar duen informazio guztia. क्या है इसको? उंगली क्यों दिखा रही है मुझे तू? मेरे ऊपर एहसान कर रही है क्या? Txori horiek erreskatatzen ikusten ditugun bitartean, paraleloan ikusten dugu beraien gatazka, ez? Beraiek ere bizirauten saiatzen dira, klase gizarte eta politika arazoak dituen Indiako gune batean. Eta paralelismo horrekin, dokumentalak ulertu eta erakusten du, arnasartzen duen oro zaintzeko intentzio ona askotan ez dela nahikoa, eta sakrifizio eta esfortzu handia eskatzen dituen zerbait dela. जो चीजें सांस लेती हैं उनमें कोई फर्क नहीं दिखना चाहिए. Ze ona, All That Breathes, hortxe aipatu berri dugun dokumentala, Shaunak zenek zuzendutakoa, eta Oscarretarako izendapenarekin azken aste hauetan aipatu izan duguna, baina lehenagotik ere Sundance eta Cannen garaipena lortutako lana, eta esan proposamen originala da, nola landu aldaketa klimatikoa, nola landu ekologismoa, elkarrezketetan erorik gabe, eta datuak jarrotitzen aritu gabe, beste sensibilizatzeko aukera bat eskaintzen du zineak, eta nik uste hori dela neurri handi batean saritzen ari direna ere, ze heldulekutatik edo ze guneetatik iritsi direna kontatzera, ez? Bai, eta kontestu sozialetik aldendu gabe, ez? Aldaketa klimatikoak izakiok sortu dugu, eta kontakizun hori egiterakoan, biak separatzea ez du zentzu askorik, eta ematen du oso ondo uztartzen dituela bi kontakizunak. Hori esek asteazkenan estrenatuko diren bi proposamenak, Unicorn Wars eta All That Breathes, hemen ere oso bestelako lanak, eta bagoaz Steven Spielbergen film autobiografikoarekin, The Fabelmans, aretoetan estrenatuko da, datorren ostiralean, auker espaniz ez idoia, otsaiak 10, eta tira, honek ere Oscar saritarako hainbat izendapen jaso ditu, baina hortik aratago ere, ez dakit, badauka, ez, Spielbergen handitasun hori, 7. zenbagarren izendatu dute Spielberg. Horrelako zerbait duai. Ez dakit, badu handitasun hori, sona hori, eta iritsi da, ura ikusteko aukera ere. Film autobiografikoa duten zuzendarien zerrendara gehitu da Steven Spielberg horrela, eta orain Ingmar Bergman, Federico Fellini, Kenneth Branagh, Joanna Hogg,
Pedro Almodóvar edo François Truffauttekin batera, badago elite horretan. Eta, film honetan bere haurtzaro eta gaztaroa kontatzen ditu, beraz, 1950ko eta 1960ko hamarkadetan girotzen da. Eta protagonista, ez da Steven Spielberg, da Sammy Fabelman, eta deskubritzen du filmen bitartez historia konta ditzakela eta bere identitate propioa sortu dezakela. She should have been a concert piano player. What she got in her heart is what you got. You can't just love something you want. Sami txikiak badu ama eszentrikoaren onespena, baina aitak pragmatikoagoa denez, gaitzetsi egiten du semearen zinemarekiko interesa. Eta, esan dezakegu, beste film asko bezala, zinemari egindako maitasun gutuna dela, eta Spielbergen filmetako tropoak azalduko dituen film baten bila daudenek, gozatuko dute pelikula hau. You stop making movies, it'll break your mother's heart. I don't know what to do anymore. You do what your heart says you have to. What was your favorite part? Esan genezak edo zein goza dezakela ez, film hau zeini etzaio gustatzen Spielbergen filmen bat. Bai, egia da, hainbeste gauza egin dituela eta leheno aniztasuna zari ginela, oso besterako filmak egin dituela Spielbergek ez, eta pentsa, 9. aldiz izendatu dute, leheno zazpipatu dut, 9. izendapena da, zuzendari onenaren sari hortara, Fabelman pelikula honekin, eta tartean, ez dakit, Jurassic Park, baino Schindlerren zerrenda, la lista de Schindler, Indiana Jones, ez dakit, inbeste lan egin ditu, eta esaten dudan bezala, ez, euren artean nahiko ezberdinak direnak, zaila dela, ez, Spielbergen inguruko pelikularen batek harrapatu izana inoiz ikuslea, ez? Oso mainstream da, baina zegatik da mainstream Spielberg. Hola, prontoan ez dakit zein den zuen film gogokoena, berak egindakoa. Botako izkizut hemen beste batzuk, ez dakit, ET adibidez, Ryan Soldadua salbatu, Lincoln, West Side Story, ez dakit, gehiago ere badira, asko dira, ez? Nik onartu harri dut Jurassic Parkek flipatu egin induela bere garaian. Ez da gaur egun gustatzen zean zinearekin bat ere lotuko nuken pelikula bat, baina berriro ikusiko nuke gustora eta momentuan igual dinosauriekin ere flipatze garai bat eukinulako hortzaroan, flipatu nindun, bai. Nik ez ditut denak ikusi, baina ikusitakoan artean Close Encounters of the Third Kind. Esango nuke dela nire gustukoena. Nik galdera hau prestatu inber genuen, ez? Nik txikitatik eukiet bat asko gustatu zaiztena, eta ez beria zelako edo izan dela deguniz ikusi nuen momentuan gustatu zaiztela asko, eta da pelikula bat, pila maite detena, eta dazkalako bere inozentzia hortatikan, aurren inozentzia hortatikan abentura, eta asko gustatu zaiten pelikula. Egia, nintzen gogoratzen berea zenik ere. Hemen harinez, bere pelikulak ikusten. Back to the Future ere beti izan da gustatu zaiten pelikula bat, lako estilokoak. Bai, nik alare Jurassic Park horutziko dute. Igual egon dira gehiago gustatu zaizkidanak, baina hori izango da nire apostua. Eta The Fabelman seke itxura oso nadu niretzat. Badaukat gogoa pelikula ikusteko egia esan, eta ez dakit. Zaila da, ez? Pelikula autobiografiko bat izatea zuzendari batengan gehien gustoko duzun pelikula, baina ez da, izan diteke oraindik. Horrek ez du esan nahi pelikula txarra izan behar duenik ez da ere, esan nahi dut gauza bada, hori gehien gustatzen zaizun ez izatea, baina txura derra du, esan trailerra ikusi dugunarekin, ni berriz esango dut, ni naizela batera ditua zinema munduan, baina ikusten dudana gustatzen baldin mazea, horrek badu itxura, gustoko pelikula bat edo izan litekela bintzat. Eta nik uste etek ere denok jarri gintuela, ez horre, ez da egit, beste realitate baten aurka, oso, idoiak diona, oso mainstreamak diren lanak orokorrean, baina maila hondiko lanak ere, bai. Nik izan nuen bideojoko bat, zena zuen, como hacer películas como Steven Spielberg.
Bai, pasta baliozun gaine, lau CD zien, eta ordenagailuan nola jute zinen pelikulat egin nahian. Zan pixket aventura grafiko moduko bat, baina bukatu hartzen nun zinemaretoetan pelikula bat estrenatzen. Enintzen iritsi. Jokua oso zaila zan, ordenagailua oso eskaste bilen, pixka denetarik gertatzen zanan, baina kontua nintzen inoiz iritsi, Spielberg izatera. Bizitzak gian hau jarriko Spielberg izateko aukeran, baina tira, haren pelikula ikusita gozatuko dugu bintzat. Idoia da bilauzkudun, agurtuko zaitugu, ez daukagu besterik ez, ja nina zutan abil, ez hau zen azken proposamena, beraz pelikulei dagokionez, hortxe, All That Breathes, Unicorn Wars, eta The Fabelmans. Idoia da bilauzkudun eskerrik asko, eta laizter arte. Laizter arte, jo. Eta gu bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, bertan dago belategi lankide, arratsaldeon. Baita zuei ere, aipatu duzu saioa hasi bezen ezer 3 urte betirela gaurkoan, Zaldibarko zabortegiaren hondamenditik, eta hain zuzen ere urte hurrenen honetan, erantzukizunerako salaketak edo eskariak entzun ditugu, lehenik eta behin gogoraraztea atzokoan Zaldibar argitu plataformak deituta Eitzaga auzoan Zaldibarren bertan elkarretaratzea egin zutela, eta hain zuzen gaurkoan plataforma horretako kide bat gurean izan dugu, Gaizka Zabarte, eta esan dugu kontrol publikoa etzela egokia izan duela 3 urte gertatutako horretan. Kontrol publikoa zegokionak ez zuen bere lana bete. Hori Eusko Jaurlaritza da. Eta orain, otsailaren 28 zegoen jarrita, eta atzeratu egin dute, beste 2 hilabete, apirilaren 20an lehenengoz joango dira Durangoko epaitegira Eusko Jaurlaritzako norbaitzuk. Eusko Jaurlaritza aipatu dugu Gaizka Zabarte eta hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzako buru Iñigo Urkullu lehendakaria gaia hitz egiten entzun dugu gaurkoan oroimenerako eguna dela esan du. Duela 3 urtetik niretzat egun berezia gaurkoa oroimen eguna Luizi baten ondorioz 2 desagertutako pertsonen oroimena egiteko aukera eta gaur baita Turkian eta Sirian izandako lurrikararen ondorioz hildako guztian ere oroitzeko eguna. Txamponaren bestaldean hobeto esan da Iker Casanova, Bilduko Bizkaiko ahaldun gaia entzun dugu eta honek azpimarratu du oraindik ere gauza asko daudela argitzeke bereziki erantzukizun politikoak. Eta dira alde batetik berriro ez errepikatzeko bermeak eta beste aldetik ezagupen sakon gertatutakoaz eta gertatutakoaren arduradunez. Azken finean, bai egon da epaiketa bat, baina beste epaiketa bat falta da. Argi dagoena da gauzak oso gaizki egin zirela, hori dudatik kanpo dago, eta horren ondorioak begistakoak dira, baina falta zego jakitea zergatik permititu zen eta nori zegokion ekiditzea gertazedin gero gertatu zena, beraz. Bestalde, eta gur esan baino lehen azkar batean, aipatuko dizuegu, martxoaren 14tik 18 kalera aterako direla beste behin ere, Euskal Herriko pentsiodunak, behingoz, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa lortzeko bultzada emateko asmoz. Nafarroako zein Lakuako gobernuei gutxieneko pentsioetara iristeko baliabide ekonomikoak jartzeko eskatu diete. Gai honen inguruko xehetasun gehiago, 6-tatik aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan, eta errepidetan lasaitasuna nagusi une honetan izan ditugu, duela gutxira arte 4 kilometroko autopilaketak AP8an Irunen Baionarako norantzan, baina duela 2 minutu eskas horiek amaitutzat jo ditu trafiko zuzendaritzak. Hauxe dena beraz momentuz, esan bezala, gu bueltan izango gara arratsaldeko 6etan, gero arte. Eskarrik asko egoi belategi, bagoaz aurrera gu ere, hemen bigarren kafean. Hogeita 5 urte baino gehiago ditu Barakaldoko Zuazo eskubaloi taldeak eta urte horietan guztietan lanean aritu dira emakumeen eskubaloia bultzatzeko asmotan. Talde maskulinoak dituen emakumezkoen klub moduan aurkezten dute haien burua eta klubeko lehen taldea emakumezkoen orezko lehen mailan dago barkatu. Bidea doinua daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguzaren ondoan. La la la
Naiz eta lan handia egin duten eta lanean jarraitzen duten, pasaden urtarrilaren 16ean taldekideek bakarrik ezagutzen zuten errealitate bat egin zuten publiko. Ohar baten bidez azaldu zuten egoera zaila bizitzen ari zirela lehen taldeko jokalariak eta talde teknikoa. Azken bi denboraldietan zehar, hilabete batzuk ez dizkietelako oraindik ordaindu. Indartsu zakarren goxoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan. Nominak ez ordaintzea haien egunerokotasunean eragiten duela azaldu dute. Askorentzat beharrezko diru iturria delako hori. Batzuk ez dira familian bizi eta beste batzuk bidaiatzeko beharrezkoa dute diru hori eta ez jasotzeak kezkak sortzen dizkie. Gainera esan dute kirol materialean ere nabari dituztela beharrak. Egoera honek ekonomikoki eragiteaz gain azaldu dute kontzentrazioan ere eragila izan duela. Horrelako kezkak etengabe izan da zelaian kontzentratuta egotea zailagoa izaten baita. Txindartxuen loan, aurreko plazan renkoplak dauzkagu ahoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondo. Salaketa publiko hau egin baino lehen zuzendaritzarekin hitz egin dutela diote oharrean eta ulertzen dutela klubaren egoera. Hala ere, krisi horren aurrean azalpenak ulergaitzak izan direla diote. Eta horregatik egin behar izan dutela publiko egoera. Egoera horren inguruan eta haien errealitatearen inguruan hitz egiteko bi taldekide etorri dira gaur gurera, Maili Bengoetxea Herriondo Gorereta Errenteriarra eta Estitxu Berasategi Izagirre Usurbildarra. Bengoetxea erintza eskubaloi taldean hasi zen 12 urte inguru zituenean, eta 2018an Euskadiko selekzioarekin Lau Nazioen Kopa jokatu ondoren Zuazok fitxatu zuen. Berasategi Usurbilko eskubaloi taldean aritu zen txikitatik eta beranduago 17 urterekin berak fitxatu zuen. 2019an ordea Usurbilera buelta egitea erabaki zuen, ez baitzegoen gustura zuen egoerarekin, eta 2021an Zuazo taldeak fitxatu zuen. Txikitatik bata bestearen aurka aritu eta gero batera jokatzen ari dira orain Maili eta Estitxu. Ongi etorri biak bigarren kafera. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin pixkat bakoitzan ezagutzeko edo bat 18 urterekin eta bestea 17rekin hasi zineten maila profesionalean eskubaloian, nolakoa da hain gazte eta horrela hastea eta nola hartzen da etxetik kanpo horrela joateko erabakia? Ez dakit Maili agian hasi zu. Bueno, nik egia esan hasiera batean nenekan pentsatua lehenengo mailara etortzea, lehenengo taldera, bine, bueno, zuk esan dezun bezala torneoa jolastuta gero, kasualidadez torneo hortako entrenatzailea, oain Zuazoko entrenatzailea izan zen. Orduan, torneo jolastuta gero berekin hitz egin nun, eta beak konfiantza hori edo eman zian, aurrera pauso emateko, eta egia esan hasieratikan oso komodo sentitu nintzen, bai taldekidekin, bai entrenadoreak emandako konfiantzakin, orduan egia esan nahiko izan izitzen prozesu guzti hori. Eta Estitxu, zu bera-berara joan zinen lehenengo 17 urterekin profesional mailan hain gazte hasteak ze ekarri zizun gero 19 urterekin etxera bueltatzeko? Nik uste pixkat matik esan duen bezala ez dezula, espero ez. Zuzaude zure etxeko klubian, zure lagunekin jokatzen, da batean iriste zaizu aukera hoi. Eta nik uste hasiera batean ez dezula, bializ pentsatzen, ze ez dakit ez dakizu berriz aukera bat ukiko zuen, no ez? Aurrun nik uste lehenengoan, nebintzate pasaritzean buruz baiet esan nun. Eta gero egia, nahi bai eragintziala, ni etxetik angertu neon kasu hortan, neon guztua. Ez dakit nik uste dana juntatzea bai edadia, bai ez dakit presioa, o benitzen nahi disfrutatzen, da azkenean atzapa oso txiki, atzapa oso ez, deskanso txiki hori hartu behar izan nun, da eta baina esan guztua. Eta, gaur egun nolakoa da zuen egunerokotasuna, zenbat entrenamendu dituzu astean eta partidoak nolakoak izaten dira? Astean zehar egunero entrenatzegu, egunero 2 ordu. Eta gero aparte dakagu, bakoitzak bere dakan ordutegiakin moldatzen da, eta 3-4 egun gimnasiora jutegea. Eta gero aste honetan partidoak batzutan etxean, eta beste batzutan Espainia guztitik zehar.
batzutan gertu, beste batzutan nahi azkeneko pasaren asteburuan porreinoa jun behar izan gara, Galizira, orduan askotan asteburu guztia pasatzeko kanpoan. Entre jun autobusean 8 ordu sartu eta vuelta, asteburu osoa pasatzeko kanpoan. Eta eskubaloia eta ikasketak uztartzea ere tokatu zaizu ez? Nola eramaten da hori, nola egunero entrenatu behar izan da kontuan hartuta? Nik uste ikasketa, lana, gaztenean goitza bere egoera daka, nik uste importantia dela denboi ondo antolatzen jakitia, eta lasai hartzea, hola errexan bat, baina pixkat ez superatzea egoera horrek, ez dela gainezkaitea izu, ez zaude ez batian, ez bestian. Horren antolatzen jakin, eta hoxe gogoakin, motivazioakin, da guztua goten lehen osan ditena, ez alimazio guztua eta izu ezatako. Eta gaian pixkat sartuz, lehenik eta behin, orokorrean nola dago eskubaloiaren egoera hemen, askotan entzuten da kirolari profesionalak ondo bizi direla edo ondo irabazten dutela ontatik bizitzeko, nola da zuen errealidadea? Nik esan ez dela egia hoi, ze hasteko, legalki edo ligaz dago profesionaltzat hartuta, orduan hortikan hasita hor arazo bat ezela dagoela esango niko ez, guk azkenean ordu asko sartze ditugu, esan bezala asteburu asko kanpoan pasatze ditugu, kondizioak ez dira kondizio egokiena, porque gero, ez da beste lan bat bezala, azkenean guk gero partiotan demostratu behar dugu, partiotan errenditu inberdezu, azkenean kondizio guztiak eta oain guk dakagun euki egun diru arazoi gero azkenean Barkatu segi maili oain zuek daukazuen hortxe mozu zaigu. Ez azkenean gauza guztik influitu dutela eta ero azkenean partioak irazin berdia. Eta azkenean kiroloa da eta nola ez dagoen profesionalizatuta eta nola ez ditugun kondizio honenak, azkenean gero ez dugu lortzen benetan lortu nahi eguna. Eta kondizioak azkenean kondizio honan asunto ez dakit igual pixat ez dakit kirolak orokorrean esan ez profesional mailako kirolak ez dakit, igual nik ulerte gaxio, profesional mailako kirolak kondizio honak bezala dazkelakoan, eta nik uste guk iten lan hori ez dola hain ondo balorauta, azkenean iteizu alde batetik hor zentrauta gotia mugatzen beste ozen aspektua ikasketako lanaz, ez daren beste lan potente bat ez dela xisko bukatzezu, baina alde berian ez dizu, ez daren beste konbentsatzen iten aizanagatik, orduan kondizio honen asunto hori, pixka bat ez dakit. Eta desberdintasun handia dago, ez dakit, emakumezkoen eta gizonezkoen kasuen artean, ez dakit hori horrela den edo zuzenean, agian eskualoia bera? Nik uste kirol guztietan dola aldia eskualoian, guk ustu ez dakau mutien taldia gure klubi igualian ez dakau, ez, eta gutxio lehenengo mailan horren ez dakit zen izango litzaken aldia. Baina, diferentzia, mutien ligan kobratu duna kondizioa ez dira. Eta, urte batzuk badaramatza zuek klubean, eta orain salatu dezuten hau lehenagotik datorrezta, egoera ekonomiko honetan, gutxi gora bera zenba denbora daramazute? Arazoa zizten duela 3-4 urte, esango 4 urte usteet. Eta hasieran, lehenengo duela 4 urte izan zen 3 hilabeteko atraso txiki bat, segituan konpondu zena, baina urteak pasata junda arazo handitzen eta azkenean diru atraso hiek edo gehiago luzatu dira eta azkeneko komunikatu hau ate egun arte, ez egitzen bat hilabete ziren, 5 hilabete edo 8 ziguten eta orduan zerbait inbertzen zaitzen genuen nola jarraitu. Bino, arazoa duela 4 urte, eta pixkanaka handitzen bezala junda. Eta zor horrek, suposatzen dut zuen egoera pertsonalean eragin handia izan dula, ze, zuek batera bizitzazte, baina etxetik kanpo bizitzazte. Eta, etxea eta gastuak eta ordaintzeko
arazoren bat izan dezute azkenean? Nik uste pixkat lehen esan dizutenakin lotuta, hola, azkenean, zuk ustezu, beste aukera batzuko alde bate uste dituzu, ontan euteko, eta kondizio batzuko jarti eskizue, ez dakite, prometite eskizue, eta azkenean, ez diai betetzen, orduan, segi berdezu hor, baina aukera erabaki berdezu bai, aber, segiko zuen egoera hortan, ez der jaso gabe, eta orduan pixkat zalea, eta ez dakit pixkat, ez da, egia azkenean pixua ez dugula ordaintzen. Pixua klubetikan jartzen dugu orduan behintzat hori aseguratuak hagu. Eta gero egia da, astelenetik ostiraleta bazkaiak bai toki bat juten gala bazkaltza. Orduan behintzat zehose aseguratuak hagu. Hor ez dugu inaungo arazoek eduki ez pixuakin, ez janariakin. Orduan behintzat hor naiz eta dirua, direktamente eskura ez eman, behintzat, astelenetik ostirala bazkaia ez genekan gastoi hola esateko orduan. Momentuz arazo, nik uste gu justu arazoik hola ez dugula duki, bino egia da zinean ahorratuak azun dirutikan jotzezula, eta ikutu nahi ez dezun diru hortatikan tiratu berdezula. Eta azkenean merezizun dirua ala, esan ditena, zuri prometite izuen dirua da, azkenean entzai ikusten dalare segitezu partiduta guten, segitezu entrenatzen, da orduan, noiz arte, zozel laukoa, Maili ez ditxu, hemen badago arriskua ez, Estokolmo sindrome batean erortzeko, alegia. Bueno, ez gaudein gaizki, zuek entzun da ez, pixua badugu, astero jaten duguna, baina zuek diozen bezala, dagoki zuen diru bat da hor zorretan dagoena, eta bai, egoera larriagoa izan edo ez, bakoitzak gero bere, bai, aurreztutako dirua, edo aterki familiar, edo inguruko bat izan dezake gehiago edo gutxiago, baina dagoki zuen diru horrek, hori ez iristeak ere sortzen du, ez, hola, desoreka, mina, eta tira, kezka bat buruan, ez, azkenen ezin egon moduko bat, ez? Ba, eta deskonfiantza, da ez dakizu, igual esango ize iritsiko ala, baina ez dakizu, azkenean noiz, o nola, ez dakit, bai, zuk esan ez, una pixkat horreka hori galdu ezela, eta de bai oitu itezela, zuk esan ez, oitu itezela gore horta esan ez, hau ez dago, baina bintzat dago, eta hau ez, bintzat hau bai, bintzat guztago delkarren artian da, horako, zeatan babeste zea, baina gida berez ez tala onartu berez, zeu onartez nia gala, orduan, gaude. Eta, klubarekin egoera hau 2008an hitz egindako zerbait izan da, nolakoa izan da, azkenean hau publiko egitea, zer erantzun jaso dezute? Azkenean aurtengo arazoa, atrasoien arazoa, eskualoiak, azkenean nola kirol minoritario baden, eta gaina emakumezkoa izan da, hendik gehiago, presupuestoan parte gehiena diru publikoti dator. Orduan, aurten alde pribatutikan, nola diru kandidatego txiki bat lortu duten, publikotikan dependitzen dugunez, atraso asko egon dira hortikan. Plazoak ez dira beti betetzen. Orduan, ez dira bete, orduan atzerapenak egon dira, orduan behandu ordaindu dute, eta azkenean, berez, bagenekin duro izartuko zela behan dugu lehenago, bino guk ezin genuen nola jarraitu, eta behintzat, komunikatu egitea genuen, alde batetik aber norbait, ez dakit norbait, ahi ez komunikatu eta gero, anonimo batek 5.000 euro donatu zizkigun, orduan, hoi diru laguntza txiki bada, guk pilat eskertzu gola, orduan, gure ideia pixkatu izan, aber norbait mugitzen zen, aber alde pribatutik bai, norbait animatzen zen, emakumezko eskubaloian apostatzen edo, eta beste bide batzutik aber diru laguntza lortzen genitun. Eta, nola ikusten dezute hemendik aurrerako egoera, irakurri detzuen entrenatzaileak, bai esan zula berak ezin dula hola denbora luzez jarraitu, eta ez baldin badago aldaketarik, agian ezin dula jarraitu, zuen egoera nolakoa da? Nik uste pixkat dala, utzi nahikoa genuen, ja ingo genuen, bila jastan azkatu nahez, agani joa. Orduan, nik uste dala pixkat, ze konfiantza erakuste guen emendikan aurrea. Aldaketa badagoen, ez dakit, zerbait esperantza bat, ikusteko balin baut danak berdin jarraituko gula, orduan ja, ez dakit, orduan ja serio pentsau berko zen, ez dakit. Oengoz aldaketa txikin bat
igual ikusi dugu, baina espero duzu ze aldatzea, bestela gure bai segin berko dugu, ez dakit, beste erabaki batzuk hartzen. Bai, oharraren bukaeran esaten zenutela konpromezu bat zenutela taldearekin ez, eta bueno, zuen arteko harremana bera ona zela, eta azkenean agian horrek tiratzen zizuela bertan jarraitzea. Bai, azkenean euki egun situazionekin, eta ja azkenean ez dela urte hontako gauza. Urte gehiago egoazenek gehiago bizitu dugu, orduan. Azkenean hemen jarraitze dugu da gure artean oso guztua gaudelako, azkenean oso ekipo politak agulako. Entrenadorekin bai, azkenean dena, inguruak pia laguntzen du, falta dena kluban partetikan, seriotasun pixka eta eskatzen dugun gudakagun konpromesoi bain partetikan bai eukitzea eta eskatzen dugun bakarra da kontratuan dakaguna betetzea. Bai dakarrik eskatzen dugu. Ze beste guztia badakagu eta horregatik jarraitzegu denek. Mila esker zuen errealitatea bera ona ekartzeagatik, espero pixkanaka hori aldatuko dela eta animo ligaz geratzen den tarte honetan. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko bikote, eta agora lehenbailen konpontzen den eta hori ere kontatzeko moduan bagaren Maili Bengoetxea eta Ezitxu Berasategi agurtu ditugu, eta bagoazen gu ere aurrera, bigarren kafean lasai edo alaxe diontzak, baina batzutan lasai egotea ez da gauzarraxe izaten. Gobara, airera, trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen Hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula. Ni behintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean ikusgaitasuna lortu dugu armarioak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armario ezan burnizkoa, ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxea, alkilerrean baldin bazinean, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da. Baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
Respirar para sacar la voz, despegar tan lejos como un águila veloz. Respirar un futuro esplendor, cobra más sentido si lo creamos los dos. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse al opresor. Caminar erguido sin temor, respirar y sacar la voz. Tengo los 2003an Nazio Batuen erakundeak emakumeen genitalen mutilazioaren aurkako nazioarteko eguna izendatu zuen gaurko eguna. Emakumeen genitalen mutilazioari buruzko kontzientziazio eguna da, eta esan bezala otsailaren 6an ospatzen da. Emakumeen eta haien gorputzen eskubideen aldeko eta haien osasun fisikoa babestearen aldeko mugimendua da. Pérdida del soporte, el tiempo que clava me traba. Emakumeen plazer sexuala ezabatzen da ablazioaren helburua, ezabatzea da ablazioaren helburua. Eta horretarako arrazoi kulturalak, erlijiosoak eta medikuntzarekin zerikusirik ez duten beste hainbat eman izan dituzte. Inongo erlijiok ez dut derrigorrezko praktikatzat hartzen, baina ohikoa da erlijio talde askotan, musulmanak, kristauak edo animistak kasu. Afrikako eta ekialde hurbileko 29 herrialdetan kontzentratzen bada ere, arazo unibertsala da, eta Asiako eta Latinoamerikako herrialde batzuetan ere egiten da. Indonesia, Yemen eta Irakeko Kurdistan dira adibidetako batzuk. Horrez gain, mendebaldeko Europan, Ipar Amerikan, Australian eta Zeelanda berrian bizi diren etorkinen artean ere jarraitzen du. Pero nada suma en este charco, mandíbula marcada, palabra preparada, cada letra afilada hasta la cresta de la oleada. Datuak zenbakitan jartzen hasita, Osasunaren Mundu Erakundearen datuen arabera, munduak 200 milioi emakume inguruk ablazio motaren bat jasan dutela estimatzen da. 2000 urtean, Italiar Europarlamentari talde bateek ablazioaren mehatxupean zeuden emakumei asiloa emateko ebazpen proiektu bat aurkeztu zuen Bruselan egoitza duen Europar Parlamentuan. Bertako 626 kidetik 318 sinatu zuten proiektua garatzearen alde. Gaur egun gutxienez 3 milioi neska daude arriskuan urtero. Munduko Osasun Erakundeak aurkeztutako datuen arabera. Erakunde horrek esan duenez, praktikak 1000 urtetik gora iraunduen arren, programazioaren evidentziak iradokitzen du emakumeen genitalen mutilazioa belaunaldiz belaunaldi amai daitekeela. Baina jar gaitezen egunaren testuinguru historikoan. 2003ko otsailaren 6an, Estela Obasanjok adierazpen ofizial bat egin zuen Afrikan, emakumearen eta haurraren osasunari eragiten dioten praktika tradizionalei buruz, Afrikako batzordeak antolaturiko hitzaldi batean. Obasanjo, Nigeriako lehen dama zen orduan, eta baita emakumeen mutilazio genitalaren aurkako kanpainaren bozeramailea ere. Gerora, Nazio Batuetako giza eskubideen azpi batzordeak nazioarteko sentsibilizazio egun gisa onartu zuen otsailaren 6a. Stop, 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 yo, yo, stop, mama, stop, yo, yo, mama, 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 mama. Eta Malauan, Fahma Mohamed 17 urteko ikasleak eskaera bat sortu zuen gaurko egunez. Eskaera hori Erresuma Batuko hezkuntza idazkari Michael Gofri zuzendu da zen eta hauxe eskatzen zuen. Lehen eta bigarren mailako eskoletan kasuak hartatzeko formakuntza bideratzea. Eskaerak 230.000 atxikipen sortu zituen change.org webgunean eta aurrera egin zuen.
Michael Goffek Inglaterrako zuzendari guztiei gutuna bidalizien aurren segurtasunari buruzko jarraibide berrien inguruan informazioa emanez. Emakumeen genitalen mutilazioari buruzko orientazioa barne. Stop, yo, put a stop for this mutilation of baby girls, stop. Carol Bellamy UNICEFeko zuzendari exekutiboak adierazi zuenez, emakumeen mutilazioa eta genitalak moztea, emakumeen eta nesken oinarrizko eskubideak urratzea da, eta prozedura arriskutsua eta itzulezina da. Osasun orokorrari, aurren gaitasunei eta nesken zein emakumeen hezkuntza aukerei kalte egiten diena. Eta entzuten ari garen hau, ablazioaren aurka munduko medikuek sortutako kantua, Madrilen osatua, hainbat emakume Afrikar ere kantuan jarri dituena, mutilazioaren aurka. Niña sufriendo por la tradición, mamá, yo. Tradition practice that kill, porque las están matando. Tradition practice that kill, mamá, yo, mamá. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. My lonely days are over, and life is like a song. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Oh yeah, at last. 1928an Los Angelesen jaio zen Eta James, eta gazte-gaztetatik otzandu ezinezko piztia izan omen zen. 60. hamarkadan Etak bere baliabide guztiak utzi zituen agerian, eszenatokira igotzen zen bakoitzean emakume adoretsu eta lotxagabe xamarra bilakatuz. Eta hile hori izatera usartu zen emakume beltza, bino konpainia txarrak, harreman toksikoak eta heroina ere izautuzun Eta Jamesek. Maitaleak hautatzeko ere etzun agian begi onik izan, bat bino gehiago izan ziren nonbait bere bizkar negozioa egin zutenak. Bino gizon manipulatzaileaiek bere maixurik onenak izan zirela aitortu izan zuen Eta Jamesek. Edo nolare, horre guziak etzion kantatzeko zuen doaiari eta indarrari eragin, eta arazoak arazo, 20. mendeko bluesaren eta soularen erreginetako bat izan zen. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan.
astelenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz Irratian. Lehen hitz egin dizuegu Steven Spielbergri buruz eta honen mainstreamismoari buruz edo haren zine mainstreamari buruz. Ezin esan daiteke Bob Marley mainstreama izan zenik, baina 1978an The Wailersekin batera Is This Love kantua batera zuenean asko dagoeneko hasiak ziren ari leporatzen Julen, reggae puruena, egiazkoena, zertxo bait baztertu zuela estilo rockeroagoetara eta bestelako merkatuetan ere entzungarri izan ziteken horietara men egiteko. Zaila da, reggae aditu izan gabe ere hau epaitzea, baina tira, ari esker ere asko murgildu gara, ez? Reggae estiloan eta bai, reggae puruagoare badago, baina ze kantu derrak osatu dituen Marleyk, ez? Dudari gabe eta ziurrenik zuk esaten duzun horren bidetik, ez da? Bob Marley mainstream bihurtu ez bazen, ziur askok eta askok ez genuen reggaearen erreferentzia handirik izango, ze ni esat oso garbi daukat, Bob Marleyri esker ezagutu nuela reggaea, gero baita ere garbi esango dut, ez dudala gehiegi sakondu musika estilo horretan, naizela pure eta hoiek esaten duten benetako reggae horretara kaso iritsi, baina bai, horro esaten zenez, 73an Catch a Fire diskoa atera eta gero, orduan hasi zuela, Jamaikatik kanporako proiekzio hori, eta orduan batzuk leporatu ziotela, ez baina Jamaikatik kanpora atera zen garai haietan leporatu ziotela nolabait ere, zuk esan duzunaren bidetik, rockaren, rock zalei bere harima edo bere burua salduziela Bob Marleyk, baina bai, kantutzar asko ditu eta Bob Marleyrekin egin genezak ez, Bob Marleyen bertsioak ondo jotzen dituen talde batekin, 2 orduko kontzertu bat eta beste guztiak ezagutu ingo genituzke ziurrenik. One love, one heart, let's get together and feel alright. Hear the children crying, one love. Hear the children crying, one heart, saying give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Saying let's get together and feel alright. Let them all pass all their dirty remarks. One love. There is one question I'd really love to ask. One heart. Is there
Dixente lehenago, 1975 kaleratu zuen One Loven lehenengo bertsioa. Egia da 70ko hamarkadakoa dela, 77ko hain zuzen ere, hortxe The Wailersekin atera zuten Exodus disko hartakoa, baina nabari da, oraindik jamaikar kutsu gehiago. Eta 70ko hamarkada hartan zenbat bateria jole, zenbat baxu jole, zenbat musikari, reggaearen pulsori barneratu nahian, eta bapatean olatu bat bezala gainera zetorren estilo abeirats, interesgarri eta ritmikoki ezberdina zen ura, barruan sartu nahirik, Julen. Bai, eta egitura ez dakit nolabait esan ez, hemen askoz egitura zurrunagoetara edo nolabait esateko ohituta zegoen jendea, hortxe, reggae musikari hoiek eta oinarri erritmiko hoiek egiten zituztenen askatasun edo anarkia puntxo hori ere akaso leku batzutan edo momentu batzutan ulertu ezin da, baina akaso balen esan dugun hori ez, Jamaikatik atera eta mainstream bihurtze horrek ere estiloa zabaltzearekin batera, beste musikariek reggaera hurbiltzeko aukera gehiago ere eman zuen eta kasik arrezkeroz bandikanpor ere arregea landu duten musikari eta talde ugari izan ditugu. Eta kaso denen artean noski ezagunena, eta nik uste ezagun zuzeneko bersio honekin ezagune egin zaiguna, akople eta guzti. Bob Marley and the Wailersen No Woman No Cry. Jamon organoarekin ere gustora eritu da norbait, Bai. Eta egia esan, oraintxe zalantzan jartzen didazu, reggae jatorrizko ura 70ko hamarkadako hark, baote zuen jamonaren presentzia indartsu hori, edota izan zen ez, geroago pop-rocke giroan dagoeneko oso murgilduta zegoen instrumentu hark, hau ja Londongo zuzenekoa da ez, 1975koa. Duda daukate, hasi beharko nuke berriro entzuten, hasiera haietan jamona presente ote zegoen. Erinez begiratu nahian, zerra bilatzen dudan. Instrumentua bera, bazegoen, txertatuta. Baina, orain zalantzan jarri dezu. Eta kople zoragarri hori. Nik izango nuke 70ko hamarkadan agertzen dela ez, Julen? Hemen ikusten ari naiz, esaten du ez, egune batean, hori Bob Marley dela reggaearen erreferente nagusia, baina reggaea Jamaikeko mugetatik ateratzeak berak eragintzuela beste hainbat instrumenturen agerpena reggaean, eta hemen aipatzen duenaren gandik, 1977tik aurrera, reggae grabazio askotan agertzen da jamon organo hori, bai Jamaikan bertan egindakoetan eta baita Inglaterran egindakoak ere, eta Jeiki Mitu organista aipatzen dute, reggaearen barruan, organo jozuen erreferentetakoa bezala. Susmo hartu diogu, No Woman No Cry honekin egingo dugu aurrera, segituan firfiranen azken atala aurkeztu behar dizuegu eta
ostean Oiana Iguaranen lana izan zen, 2022ko edizioaren garaile, eta orain ere horixe izango dugu denboraldiko azkena. Dagoeneko, aste honetan kaixomaitia.eus atariak aurkeztuko ditu, aurtengo 8 finalistak, eta dagoeneko hasia gara harremanetan, eurei ere podcast itxuraman eta firfiranen bigarren denboraldia osatzeko, baina etzazuek galdu hau, Gartxotun zain letonaren ahotsean Oiana Iguaranek ostean alaxe deitzen du, azken atalau, garai izan zen atala, ama izan ostean, erditzaren ostean, sexualitateari buruz, aritzen den, lehenengo aldi horietaz aritzen den lana zuzen ere. Eta gure buru agurtuko du dagoeneko, podcastarekin pakian utziko zaituztegu arratsaleko 6etara bidean, June Romateri barguren, ez dakit, datu zen egunetar arte. Ai, mikro etxita dauka, duen gainego astelena. Datorrenen arte. Aio, Julen goiko txarbe gozu, zu bihar arte. Bihar arte. Eta zuek entzule plazer baduzue, bihar arratsaldeko 4:05 hemen izango gara, baina esandakoa entzun ostean, gozatu Oiana Iguaranen lan edo maixu lan honekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelara sartu zara eta haragiak hartu zaitu. Egun sentia lotxaz sartzen da gortina atzetik. Euren azalaren orografia argi itzalekin nabarmentzeko aski. Bi jabe dituen larru azal bakar bat. Bi azal, larru. Gosez bilatzen dute elkar izaren artean. Ez dira ohartu ere egin eguna argitzear dela. Ez du axola. Ez dute argirik behar elkar ikusteko. Braille hizkuntza darie larruan. Ukimena ez da zentzumen bakarra hala ere. Hormonaz gainezka dago gela, ia solidoa da arnasa. Lurrin pizgarri hori, asetzen eta gosetzen dakiena aldi berean. Berezia eta sarkorra den zera basati hori. Gelan kondentsatutako hats, adur eta izerdina hastea. Arrazionalki gustagarri ez den arren, harrapatu egiten zaitu, eta amaraun likitsua bailitzan biltzen du arrazoia. Gandutuz. Haren ordez gorputzari egiten dio dei. Bulkadak idatzen dituen bi gorputz dira, elkarri usnaka. Arnasaren baretasuna deigarri egiten da. Batak bestea irentsi behar duen grina, hain da sotila. Espainotx leuna baino etzaia aditzen. Balirudike ez dela ezer gertatzen ari, tarteka irentsi beharraren bentosari itzuri egiten dioten intziri txikiengatik ez balitz. Ez dago ahoz gora ezer adierazteko premiarik, ezin komunikatuago daude. Hotxik gabeko isuria da, atxanka soberan duen plazer intentsitate bat. Ez dira inguratzen dituenaz jabetzen, gela jabetzen ez den gixan bere baitan gertatzen ari den asebetetzeaz. Ez kolpe, ez alarau, ez apaingarri. Gose hutsa baino ez. Zeu ere gose zara, gelako ate ertzean. Zeuk ere ikusi, usaindu, entzun dituzu. Ukitu egin nahi dituzu. Dastamen horren parte izan nahi zenuke. Ez dakizu ze leku hartu improvisatzen ari diren gosearen koreografian. Puska galdean gerturatu zara, eskatzera doana berea ez dela dakien piztiaren zuhurtziaz. Isilka, makurka, giroa aztertuz. Eskuaz laztandu duzu lehena, baimen eske. Goxo bildu dizu besoa,
Oturuntza ez dagokizun arren gonbidatuta zaude, antza. Ohearen ertzean bermatu duzu aldaka eta lepo tolesean ondoratu diozu sudurra. Begiak itxi behar izan dituzu bertan kosk egiteko bulkada baretu dakizun. Orduan aditu duzu nabardura osoz jaiki berriaren izerdi lurrin sarkorra. Pasioak nekatu duen gorputzaren jarioa. Punpaka sumatu duzu izter artea, baina ez duzu zure arnasotxak intimitatea ondadezan nahi. Ali goxoen bilatu diozu izarari zirrikitua azal hori sentitu nahian. Eta hain aurkitu duzu epel, umel, zeuk ere irentsi nahi duzu hain ezagun zaizun larru azal horri darion basatasun berria. Zeure larruan kabitu ezinik itxaron duzu txanda. Arrapari handiek amaitu zain egon behar izaten duten saiak nola. Ase da oianeko erregina, eta bere azal egin berria hartu duzu zizkamizka gisa. Goseti usnatu duzu, musukatu, miaztu, haindu lurrin purua eta deskriba ezina, zure pultsio guztien jatorria bilatu nahi baituzu bertan. Eta jatorria aurkitu gabe ondoriora jo duzu, goseari jaten emateko. Bigarren eskuko esnea edan duzu txikiaren espainirekietan, eta lehortutako kondarrak miaz garbitu dituzu iturburura bidean. Usain sarkorragoa da berea. Muinoan gora bidea irentxiara titiburura heltzear esku batek kokotxa gerarazi dizu. Irmo bezain goxo. Hortik ez, ulertu diozu. Baina atzlodia hoan sartu duzunean gida zaitzan eskatu diozu. Orduan eta larru gehiago irentxi, orduan eta goxeago. Beste bular puztua ere biluztu diozu, xukagarria hortzekin apartatuz. Hats mingo txorrek ere piztu egiten zaitu, gorputz bete sexu duzu aurrean. Ahoaren bila itzuli zara eta ozkaka beheko Espainia jaanala belarria jarri duzu arnas estuaz gozatzeko. Epel eta ez duzu belarrian zeure goseari bere antxiaz erantzunez. Bihurgune berrietan barrena abiatu zara. Azpian duzuna zala berekin eraman nahi lukeen narrastiaren pare, igurtzian. Sabel emana musukatu diozu, zilbor mudatua bere koban bisitatuz, eta bueltako azal hildotua miarekin gurutzatuz. Orain dardaraz betea da zilborretik berako zidorra, eta beste dardara mota batez erantzun du. Aldaken bultzada sumatu duzu sorbaldetan, deika. Espain horiek ere musukatzeko grine zaude, naiz ez dakizu nola hartuko zaituzten. Errespetuz, ikarari darion kilikaz abiatu zara kizkurrean bera, leun. Une batez zeure baitako piztiak atzera egin du, eta txoko batean kikildu da. Baina zeuk hor jarraitzen duzu, intimitatearen sakontasun berri baten bila. Tentuz laztandu duzu goitik, pixkanaka gia rampatuak esploratuz. Ari dira bere onera etortzen, baina oraindik barrua atariraino heltzen da. Asperen bat sumatu duzu eta goseaz akordatu zara. Miarekin bila asterako aurkitu zaituzu klitoriak, tente eta gogor azaleratu da haragi artean. Gogoz hartu duzu mokadu ezagun hori, berriak diren geruzen artean. Bi esku sumatu dituzu belarrien alboetan, indartsu, goseti. Ahokadaz erantzun diozu, esku bat bularretara igoz eta bestea ilunera labainduz. Orain bai, bular astutu du bere eskuak zeureaz. Bestearekin hilean hasten dizun artean presaz. Labainduran barrena sartzeko beldurrez darabilzu atza, ebakian zehar. Etzara sarketara ausartzen, ez dakizu nola asmatu. Arnasetenak jarraitzera deitzen zaitu ordea. Eta grinatxu erantzun diozu,
bere lekura lehenago itzuli den uzkia miaz agurtuz. Koba batetik besterako bidean larritu egiten zaitu barrurakoan ukitzen diozun etenak. Oraindik orbaintzen ari delako. Une batez medikuak erabilitako instrumentuak ikusi dituzu giharra ebakitzen, eta goruntz egin duzu ies. Deika daukazun puntia betikora. Klitoriaren taupadak erditzegelako odola oroitarazten dizu punpaka. Sarraskiaren irudiek ez dizute leherketa txikiaz, asperen aseaz, errendizioaz gozatzen utzi. Aldaken kulunka orain lehunduan abandonatu duzu burua, belarripean zero gunea taupaka duzula artean. Zeure ia atzen artean darabiela kolpean mugitu da. Xukagarri bila. Erupzio betean dira bular tenkatuak. Errekasto paraleloak doaz saietx, sabel eta gerrian behera. Inoizko isurtzerik harrigarrienari begira geratu zara. Zipristindu zaitzan nahi duzu. Jario ahaltsu horri begira gogoratu duzu, azalunatu, hildotu, zauritu, orbaindu horrek zer nolako botere erakustaldia egin duen aurreko 40 asteetan, eta azken 2 asteotan. Distantziatik behatu duzu azken bolada luzean. Ganaduek beren gainetik dagoen indar naturalari bezalatxo. Ez zara hurbiltzen askorik ausartu. Kontaktuari iesi ibili zara, berariaz eskatuta ez bazen. Txunditu egin zaitu, baina baita izutu ere. Agian, indar basati horren aurrean kokatzen ikastea da kontua. Ugaztundu den kide horren ondoan darizun piztia izutu ez dadin. Akaso, gorputzaren bilakaerak normaldu behar genituzke. Desirari eremu berriak ireki. Apika, sexuak epika berriak behar ditu. Gorputz horrena baino sexu jariakorragorik ezaizu gogoratzen une honetan. Kexa zorrotz batek eten dizu pentsamendua. Negar marraska bilakatu da laster. Begiak biratzen ikusi duzu kide ahaltsua, nekearen nekez. Lasai egoteko keinua egin diozu, zeure kontu txikia. Eta zuen piztiatxo dardartia beso artean gotxatzen duzun bitartean, garbitzen eta lehortzen behatu duzu zure otxemea, eder eta basa. Sexualitatearen geruza berrietara iritsi zarete. Intimitatearen sakontasun zingiratsuetan barrena. Gainezkatutako gorputz hori, errekuperatu beharrean omen dagoen hori, puri-purian dagoela iruditu zaizu. Erabateko emarian. Zuzara akaso errekuperazio eta doitze premian dagoena. Agian gorputzaren naturari bizkarremanda eraiki da sexua. Eta esploratzeko lur berri oso bat daukazue aurretik. Ez diozu zauriaz ezer aipatu. Berak ere, ez du gaia egundo atera eta ez duzu deseroso sentiarazi nahi. Ez dago presarik, erditu ostean. Bizitza da handiena, oroitarazi diozu zure buruari. Sorbalda gaineko kumea bizkarrean lehun kolpatuz. Eta bizitzaren eremuak zabal eta sakonak dira, sexualitatearenak bezalaxe. Korroskada nabaritu diozu, eta begiratzerako aditu duzu esnemin usaina. Horixe da zuen txokoa orain, eskatologikoa da zuen erotika berria. Begira daukazu ohetik, goxotasunez. Bularretako irekigarri xukagarriz beteak eta gasazko kuleroak jantzita. Unatu bezain boteretsu. Ez diozu esan, zenbat egin dioten obera, odoluzkiek. Eremu berri bat duzue elkarri deskubritzeko. Ongi etorri, erditze ostera. Itzuliko zarete, ostera. Bitartean, elkarren zauriak laztandu eta elkarren gorputzekin harritu besterik ez dago.
Keep calm and bigarren kafea.